eskola bat baino gehiago da. Eskola bat baino gehiago da ze behar oso ezberdina erantzuten dien erakunde bat delako. Palanka eragile bezala, eskualdeko palanka eragile bezala ikusten dut. Ez bakarrik teknologikoki, baizik eta gizartea behar duen balioak eta ere landuaz. Ezin die alde desberdinetatik jun. Innovazio alorra landu behar da, teknologi berrietan sartu behar da, eta teknologi berri horiekin ezagutzaren transmisioa egin behar da. Eta hor dago gako importante bat. Bai guri ikasleak lehiakorrak izateko eta enpresai eskaintzeko lehiakotasun hori. Mila 1987 urtean inguruan gutxi gora bera, mankomunitate mailan eta baiara mailan egon zan hor reflexio bat, pixka bat nahi zan eskaintza haundiegi ez egolak hori berrantolatu eta bestaldetik lanbide heziketari irtenbide bat eman. Eta hori izan zen ulen abiapuntua hori izan zen. Mankomunitate sorrera ondoren SIADeko enkargatu zitzaion ikerketa bat. Eta 1989 entregauzun informe hori eta garrantzi ematen zion eskualden gaztedi mantentzeko eta jende gazteek ospa ezaitiko eta heziketa profesionalak enpresak eta zeukaten beharrei erantzun ezbainia zeukaten premia indartu beharra, hobetu beharra eta aurrea begira sendotu beharra baita ere. Y efectivamente coincide primero con un momento de crisis importante, quizá más agudizada en la comarca, y nace también con una necesidad de trabajar más que en una idea solamente de quedarnos en los servicios, de trabajar por lo que entendíamos podía ser la mejora de un desarrollo económico comarcal. Hablamos de proyectos de empleo, de proyectos de generación de tejido económico en la comarca, de generación de suelo industrial, de reivindicación de infraestructuras, y, como no, de un, como digo, anhelado proyecto que ya se empezaba a intuir en la comarca, cuál era el de crear ya, desde lo público, un centro de formación profesional. SIADeko jartzen zuen unibertsitate mailan 135 nahikoa izango ziela, eta beharrezkoa zala 40 gora portzentaietan, 40 gora heziketa profesionalen prestauta irtengo zuenak. En ese contexto generamos una comisión de trabajo dentro de la mancomunidad que me tocó presidir, personas afines, quizá por una más o menos edad similar. Yo recuerdo a Josu Nimaz como concejal de Zumarra, que participó en esta comisión, Victoriano Arrázala, concejal de Legazpi, Luis Molina, el alcalde de Zio. Tejimos una complicidad en la que, por encima de intereses particulares, pudimos ser capaces de hacer coincidir en lo importante. Horri movimentu emateko, pentsatu gendun, norbait jarri barra zegoela hori bideratzeko eta izan martzala norbait ikastetxeo ikaskuntza mundun sartutakoa. 90 sartu nintzen proiektua eiteko, proiektua diseinatu duen, 91 bukauta zen, errekursok bilatu behar ziren, milionarea zen. Yo recuerdo que hablábamos de un proyecto de cerca de 800 millones, en los cuales, por hacernos una idea, el presupuesto de la mancomunidad era de alrededor de 200. Entonces necesitamos no solamente implicar voluntades, sino también garantías de financiación para que el proyecto siguiera adelante. Hasi behar izan zuten orduan, hori gauzea aurrea emateko, behar ziren gestiok, behar ziren errekursok, eta baimenak, eta adostasunek, nolabait ere, bilatzen eta lantzen. Kostazan, asko. Eta orduan hizkuntzan politika izan zen, ez, haure bilatu hartzala gehienez Goierriko ordizen dagoen eskola profesionaletik,
eta amengoa pixkanaka uzten jongo ziela, eta guk horren erabat kontra. Orduan, Eusko Jaurlaritzan beste talde berri bat berriro sartu zanen, hor izanate bat. Sartu ziren partidukok askoz apustu serioagoa eta errezagoa egiten zuen guk planteatuta geneukan proiektuaren alde. El Departamento de Educación, en la persona del consejero Ignacio Oliveri, nos dio el impulso suficiente para poder tener un punto de partida, para arrancar. Guk nahi gendun lanbide heziketa alde batetik gaurkotu. Hau da, lantegiak behar izango zuten eta nolabait gure bizitza ekonomikoa behar zuten garapenarako egokitu lanbide heziketa. Mankomunitate aldetik esan gendun, bilatu barra dago, fizikoki nun bokatu lehiken dago. Hezkuntza prozesuan titula idea zan lasailen ikastetxera, eta hortik ez gendun aurreatzen. Du ikusten gendun, ez zegoela baiara behartzun eskintza ematen. Eta hasieran zan, han bertan zeon eraikuntzai gehiago ehaztea. Pabelloi gehiago, obra gainez, eta gero baita ere, ekipamentuan inbertituz, lasailenakin itxeiten egon ginen, igual, laroeta malau. Eta orduan, beraiekin izketan nahi ginela, iritsi zaigun notizie San Jose ikastetxeko monjak, komentatu dute zuen kolegioa saltzeko prest zeudela eta abar. Modu urta, edifizio bikaine hartzea lortzen gedun, heziketa profesionala dana bertan bilduta egotea lortzen gedun. Beti izan da zaila olako espazio bat, olako eraikuntza bat baloratzea, ez da? Oan jo akordatzen naiz, Urretxuko udaletxen bilduta genden, mankomuniaeko, eta telefono deiek, kontaktu asko egitea bitarten, deika, eta akordatzen naiz, pello telefon hartu eta mojak inizketan, eta partida jetzitzen 260 ingurua. Hori beste numero batzu die. Todo ello hizo que culminara en el año 96 con una firma de convenios en el Ayuntamiento de Urretxu, para mí un día histórico en lo personal, en el sentido que aglutinamos a las personas de Ignacio Oliveri como consejero de Educación, al señor consejero de Trabajo Jauregui, al diputado de General de Guipúzcoa, a los presidentes o directores de La Salle y de las escuelas Hijas de la Caridad, para poder individualmente firmar todos los convenios que hacían posible que este centro pudiera empezar a nacer. La verdad es que fue una época muy interesante, ¿no? Porque estábamos cambiando tantas cosas y ya la gente no recuerda, ¿no? Pero en los años 95-96, que será esta foto, aproximadamente en el año 95 teníamos un desempleo en Euskadi del 24,5% de desempleados. Era altísimo. Entonces se buscó cómo ir trabajando para poder paliar, ¿no? En las diferentes comarcas y paliar el que esto no fuera así y que la gente pudiera ir teniendo empleo y reforzar a nuestras empresas. Y surgió esa necesidad en la zona Urola, en la comarca Urola, y claro, ahí pues recuerdo muchísimo a Pello González, que era el alcalde entonces de Urretxu, que presidió la fundación durante unos años y que fue para mí el alma mater, ¿no? con Batis, que estuvo también trabajando como gerente de la fundación, y otros alcaldes también, Zumárraga, el de Legazpia también, que andaban ahí trabajando, están en la fotografía, y la delegada territorial que veo a Mari Carmen Marín. Pero bueno, yo resaltaría mucho también el papel que jugó el consejero de Educación, Ignacio Oliveri, en aquel momento,
que fue quien apostó porque esto se pudiera llevar adelante desde el Departamento de Educación. Nik esango nuke hemen egin zala babes handi batekin, laguntza handi batekin, eta instituzioak eta gu benetan elkar lan polit bat eta on bat egin genuela. 86an hasi ginen, oporra baino lehentxego, ia hau prestatzen, 86an hemen lehenengo kursoa heziketa profesionalen mailan emateko. Pero también es verdad que en el momento de inicio del curso nos dimos cuenta de que habíamos conseguido el efecto pretendido, pero que entonces es cuando esto empezaba. Gure gaztentzako enplegua lanbide heziketatik asko dator. Langabetuentzako eta enpresentzako formakuntzare lanbide heziketatik dator. Eta lehiakortasunaren inguruan ere, lanbide heziketa zer esan handia dauka. Ze une honetan, lanbide heziketa murgiltzen gaitu eta sartu arazten gaitu estrategi berrietan, eta horietako bat da innovazioa, horietako bat da teknologi berriak, horietako bat da metodologi berriak, eta gure horratzen ezin da gelditu, eta horrei aurre egin behar dio. Eta ustez momentu honetan ematen egian pausok bide horretan dihoaz, eta nik uste txukun lan egiten egiala. La formación profesional juega un papel importantísimo en lo que es tanto para la sociedad como sobre todo para nuestro tejido productivo. Hay que pensar que el 60% de los puestos de trabajo de media son puestos que requieren títulos de formación profesional. Si vamos a la industria sería el 65%. Por lo tanto, tanto los ciclos que tenemos de grado medio como grado superior, como ahora la formación profesional básica, juegan un papel realmente importante para que haya personas preparadas para cubrir diferentes puestos de trabajo, ¿no? En diferentes niveles, y la formación profesional pues es casi os diría que la columna vertebral del sistema productivo por el número de personas que necesitamos. Garbi dago gaur egun lanbide heziketa prestigio handiko irakaskuntza bihurtu dela, eta hori ikusi behar da baita ere nola dagoen baloratua hainbat eta lekuetan. Dudik gabe estatu osoko garrantzitsuena eta onena hau da. Eta Europan ere azok eta asko begiratzen dute hemengo lanbide heziketari ikusteko nola garatu den. Hasi izan, lehendabiziko lanbide heziketako plangintza horrekin, baina gero joan da garatzen ez. Eta nik uste dut aldertatik eman behar zaiola lanbide heziketa zuzendu duen personari, arrebar hori garrantzia handia. Pentsatu behar duguna da gure bezeroa zeintzuean. Eta gure bezeroak ikasleak dira, beraz elkarlana ikasleak egin behar dugu, enpresak dira gure bezeroak, behaiekin elkarlana egin behar dugu, eta ez ditugu ahaztu behar baiaran dauden beharrei ere erantzun egin behar dugula. Eta baiaran dauden beharroiek, edo eskualden dauden beharroiei erantzuteko modurik egokiena baita ere da, dauen jende horrei eta batez ere langabezian dauen jendeari enpleak garritasuna ematea, lan bat ematea, eta hortarako lotura hori oso importantea da, bai esan dudan bezala langabetuan daudenai, bai enpresan munduan lan egiten dutenei, bai gure ikaslei, hor dago lotura bat ezinbesteko oso importantea. Perfilak mekanizatu alorrekoa dira, mantenu alorrekoa dira, robotika alorrekoa dira, ortopedesika alorrekoa da, orduan ikusten da profilak ezberdina direla. Baina lanerako filosofia berdina da guztiekin. Ze azken batean innovazioa lantzen dugunean, innovazioa lantzen dugu bai metodologian, lantzen dugu bai teknologietan eta abar.
eta metodologietan eta teknologietan lantzen dugun hori nahi dugu gero kaleratu eta enpresata bidali. Datu bat garrantzitsua dana guretzako eta gure ikasleek daukaten empleabilitate maila. Oso zenbaki altutan gaude, oso ikasle gutxi dauzkagu lanpoltsan, lanik gabe daudela. Lanpoltsa badaude jende bat, lan postuz aldatu nahi dola, baina lanik gabe oso ikasle gutxi ditugu. Guretzako oso importantea da, bidaltzen dugun ikasle horiek, lehen da bizi geuk eskolan proiektuen bidez eta metodologian bidez, ikasle horiek landu bai teknologia eta bai perfil transversaletan. Horrek zer esan nahi du gero ikasle horiek enpresata joaten direnean, modu konkretu baten daudela lanean ohituta. Eta hori da enpresak nahi dutena. Enpresak nahi dutena da persona edo ikasle hori moldatzen den ikasle bat, flexiblea den ikasle bat. Guleren ezaugarri garrantzitsuenetako bat zera da, daukan moldatzeko gaitasuna. Enpresa mailan badaude espezialitate batzuk edo lan batzuk beti mantendu behar direnak gure egoera ekonomikoa edo izakera ekonomikoa, jarduera ekonomikoa konkretu bat daukagulako. Eta horren inguruan robotika egiten dutena beharko dira, mantenuko egiten dutena beharko dira, mekanizazioa egiten dutena beharko dira, baina beste alorrek batzuk ere badaude. Eta guk bi dauzkagu momentu honetan, bi espezialitate, nire ustez pixka bat normaltasunetik kanporatatzen direnak, horiek bat ortoprotesika eta laguntza produktorena da. Ez da ziklo industrial bat, ziklo sanitario bat da, baina bere ikutu teknologikoa dauka. Zena hartu dugu eta ziklo referentziegia teknologia berrik aplikatzen diteulako eta gure teknikok ateratzen dielako teknologia berritan oso formatuta. Eta ustez komenigarria dela gogoratzea etortzen diala ziklo honetan bai klase ematea edo eskolakin harreman bat edo lan edo elkartruke bat itea gaur egungo merkatuko fabrikatzaile potentenak. Ekartzen dituzte merkaturatzea dihoazten produktuak eta teknologikoki behar bat baldin badute erantzuten saiatzen gea eta guzti hori dena gure ikasleek barneratzen duten ezagutza gehigarri bada. Bigarren ziklo guretzako importantea, lorpen importantea izan da automozioko zikloaren martxan jartzearena. Eta zergatik esaten dut, hemen inguruan ez da eskaintzen. Gure baiaran eta ez Goierrin inguruan ere. Eta horrek ematen diguna aukera da automozioa bai, eta gero baita ere mobilidadeen inguruan, mobilidadeen estrategiaen inguruan pauso bat emateko. Gure asmoa da ez izatea ohiko mugikortasunaren inguru, ohiko ibilgailuen oinarritzen den ziklo bat, baizik eta aurrera pauso bat eman nahi dugu eta elektromugikortasuna eta ibilgailu berrien eta teknologia berriak ikusten diren eta aztertzen diren ziklo bat izatea. Ibilgailu hibridoak eta elektrikoak kalean daude, errealitate bada eta horrei aurre egiteko prestatu behar dira ikasleak eta etorkizuneko langileak. Lortu dugu zenbait alor, misio artifizia dela, robotika dela, datu kudeaketa dela, areagotua dela. Lortu dugune izan da hor jakinduri bat eta hor prestatzen jugea eta prestatzen ari gara. Gero hori enpresara emateko eta batez ere
bi helburu. Bata, enpresei transferentzia hori egiteko, eta azken baten hor dagoen jakinduri hori transferitu egin behar dugulako. Desente dira, ja ikusi genuela beharra, enpresako ezagutza eta gure ezagutzaren arteko erlazio bat sortzea, eta ja urte asko dira proiektuak gauzatzen ditugula enpresatan. Hasi ginen enpresa handitan, Sidenor, Arcelor eta holakotan, eta baina enpresa txikitan ari gera lanean. Oso gune garrantzitsua da Google guretzat. Guai gehalako pixkanaka teknologi berriak sartzen, eta horrek behar batzuk sortzen dizkigu, bai formakuntza aldetik, eta baita behar tekniko batzuk, testeo beharrak edo duda teknikoa dauzkeunen, beti laguntzeko prest, ez? Gukin genuen duela urte batzuk klik bat aldatu genuen, eta erabaki genuen, gure inguruko baliabideak erabiltzea. Eta adibidez eskola da guretzako referentzi importante bat, honea deitu eta edozein kezka baldin baukeu, azaltzen diegu, eta igual beraik ez dira gai zuzenean hortan laguntzeko, baino bai, egongo da norbait, nun esateizu, honi deitu o beste harri. Edo bestela gaina beti kriston jarrea aukate eta prestoten dira, eta jarrea etorri ikustea gure erazoa, o kontrakoa guri honea deitu, guk ikusi hemen beraien baliabideak. Bertako instalazioak ikusi, ze ekipo dauzkaten, eta igual buelta bat eman, eta esan hau igual erabili dezakete, ez dakizte proba egin behar nona eta ez nekila nola egin. Guk momentu honetan eta espazio honetan ikusi dugu behar bat, jendeak, gizarteak, enpresak, ikasleak ere teknologia horik ikutzekoak, eta horregatik sartu dugu hemen laborategi bat martxan jarri dugu. Laborategi hau gauzatuta dago 3 espaziotan. Bata da elektromugikortasuna, bestea da smart grid edo pixkat kudeaketa energetiko eta energia berriztagarrien inguruko teknologiak, eta bestea da Industri 4.0ko teknologiak. Eta lantzen ari gera guzti hori laborategi baten barruan. Publikoa izango den laborategi baten barruan. Gure ikaslek, irakaslek eta enpresak erabili ahal izango duten laborategia. Hezkuntza mailan, teknologi mailan edo jakinduri mailan ikasiko du, emango zaio, hortako gaude. Baina badaude beste balio batzuk, hori baino garrantzitsuagoak eta hori saiatzen genak lantziak gure ikasleekin. Bai metodologia, bai ekintzailetasuna, bai internazionalizazioa, horiek dira plan estrategikoan agertzen diren landu beharreko zenbait ekintza. Badira ja urte mordoska bat, hezkuntza sailek daukan programa baten barne gaudela, oker ez baniman nago, 2005-2006 ikasturten sartu ginen bertan, eta ordutik pixka bat hango hildo jarraituz egia ekintzailetasun hori bultzatzen eskolan dauden ikasle guztien artean. Eta orain dela 2 urte, orain arte dinamizatzaile bezala ibintzen da jarraitzen dut, baino teknikatik, Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailetik iritsi zitzaigun proposamen bat, ea talde hortan kolaboratzaile izan nahi nuen. Kolaboratzaile izate horrek esan nahi du, beste 2-3 pertsonakin ari garela 70 ikastetxe hauek kudeatzen. Formakuntzak eman, holako ekintzak. Beste alor importante bat edo garrantzitsu bat internazionalizazioa da. Berdin gertatzen zaigu. Pertsona hauek dituzten balio horiekin kanpora joaten direnean, kapaz edo gai izan behar dira hautza joaten direnean enpresa baten aurrean komunikatzeko, enpresa baten aurrean beraiek dituzuen gaitasun horik azaltzeko, taldean lan egiteko, kanpoko jende bada, errealitate berri bat aurkitzen du, baina horren aurrean hor egon behar du. Internazionalizazioan bereizten ditugu, alde batetik ikasleek lanbide heziketako derrigorrezko lan praktikak atzerrian garatzeko bekak, bestetik irakasleen mugikortasunerako Erasmus Plus bekak, eta azkenik Europar proiektuak
Kabi izeneko Europa proiektuak daude eskolako helburu estrategiko barrun. Aurten parte hartu dugu proiektu Europar baten, Alemaniako zentro batek zuzentzen du. Alemaniaz aparte, Republika Txeka, Italia eta Euskadin etel eta gu. Autonomia eta talde lana. Bi balio hauek bai ematen ditugula gero guk erronka horieta eta metodologia hortan. Eskola da azken batean gizarte baten islada. Eta orduan gizartean dauden arazoak hemen ere atzematen ditugu. Bai, langileak hezi behar dira eta langileak prestatu behar dira, baina langile horiek pertsonak dira, langileak baino gehiago. Eta hor esate baterako nik egokia ikusiko nuke, ez dakit, heziketa kritikoak izatea gizartearekin, kritikoak izatea gizarteko arazoekin, eta daukagun eredu ekonomikoarekin, bai hobetzeko, eta baita gauzak, beste modu baten egiteko, ezta? Ulek bere eskaintzan alor oso garrantzitsu bat du, gu deitzen duguna ezarautua, edo enplegurako formakuntzan. Enplegurako formakuntzan saiatzen gara, batez ere erantzuten, kanpoaren beharrei erantzuten. Hor bi atal oso garrantzitsu lotzen ditugu. Bat, enpresaren behar duten formakuntzari, eta beste alde batetik, bailaran langabetuen edo ez ohiko egoeran dauden jende horrek. La gente tiene que ser consciente de que cuando vienen adversidades, ¿no? Pues hay que saber levantarse, ¿no? Pero tienes que saber que hay herramientas en tu mano que las puedes utilizar para intentar cambiarlo, levantarte y seguir adelante. Y la formación para el empleo es una herramienta para ello, ¿no? Hombre, la más reciente y la más sonada en la comarca fue el cierre de la planta de Arcelor. Era marzo de 2016. Acababan de incorporarse a Arcelor pues igual una docena de alumnos de aquí, de UGLE, de diferentes especialidades, y recuerdo que apareció en los medios de comunicación, sin haber ni una notificación oficial, ya los medios de comunicación dieron la noticia de que ArcelorMittal decidía cerrar la planta de Zumarraga. Entonces yo recuerdo que desde la Viceconsejería de Educación se nos llamó a la dirección de UGLE para que pusiéramos rápidamente en marcha un plan de formación. Bueno, primero que recabáramos información de todos los empleados de Arcelor, qué cualificación tenían, y a partir de ahí ver quiénes necesitaban recualificarse en qué para poder insertarse laboralmente. Y se comenzó pues, en el mes de marzo de 2016 y se terminó todo aquello seguramente en verano de 2017. Hacia el verano de 2017. Después hicieron prácticas en empresas, toda esa gente, y hay que decir que hubo una colocación del 100%. Posiblemente uno de los mayores aciertos que hemos conseguido es trabajar en redes colaborativas, ¿no? En esas redes colaborativas se trabaja entre centros o entre centros y empresas, es decir, que trabajamos en conjunto, ¿no? En las diferentes comarcas, pero el salto más importante entre esas redes colaborativas es que colaboramos centros públicos con centros concertados, y eso realmente es algo único, no ocurre en ninguna otra parte del Estado, y nosotros, sin embargo, le hemos dado una potencia muy grande, ¿no? Porque para nosotros, en este momento, en toda la comarca de Urola Alta, ¿no? En este caso, nuestro centro de referencia es UGLE, ¿no? Da igual sea concertado o sea público, es UGLE que trabaja y lidera en esa comarca todo lo que es la formación profesional vasca. Por lo tanto, se adquiere mucha importancia en el trabajo que hace cada centro en su comarca, pero luego en la red colaborativa entre centros para poder ayudarse unos a otros, ¿no? UGLEkaz harremanak estuak aspalditik eta erronka askotan bide lagun eta zorionez
esango dute, baina Euskadiko lanbide heziketa oso aberatsa da eta erronkaz beteta, beti erronka barriak eta alde horretatik entretenituta gauz, ez? Alde batetik sailburu horretzagaz hartu emon bat izati, nik uste lortu dugula gaur egun eta oso konfiantzazko harremanak dekoguz eta oso ondo. Gero lantalde asko dekoguz etel mailan. Helburua partekatzi, ez? 30 garenez, batek ikasten dauena beste emon. Lan hildoak aldatu dira urte hauetan desente. Eta saiatzen gara moldatzen sistema guregandik behar duena edo espero duena. Eta horren arlo desberdina daude. Noski ikasleak nola ikasten dute, hor daukagu erronka bat. Ze teknologiak etortzen dira, teknologietan daukagu erronka bat. Sektore berriak ari dira garatzen Euskadin, biozientzak adibidez, hor dago baita ere erronka bat. Ikastetxeei kudeatzen lagundu zeia, gero eta zailagoa da ikastetxe batean ekintza desberdinak kudeatzea. Adibidez, nazioarteko proiektuak hori nor kudeatzen dira, nola kudeatzen dira, nola konektatzen zara zure eskualdearekin. Gure arloak helburu hauekin lotuta daude eta gure arloak horrekin lotzen dira. Eta noski, ahaztu zait, enpresekin harremana. Nola garatzen den, nola sendotzen den enpresekin harremana. Arlo horiek dira teknikan garatzen ditugunak, ze pentsatzen dugu horretan hobetu dezakegula edo hasi gaitezkela lanbide heziketan. Nik ezaugarri horiek Urola Garaiko lanbide eskolan ikusten ditut. Eta beste ezaugarri bat, atentzioa deitzen duena baita ere, esango nuke eskualdearekin oso lotura estua daukazula eta hori zeituen ikusten da. Lanbide heziketa Euskadin eta batipat Gipuzkoan erreferentekea mundu zabalean. Horrek esan nahi du, orain arte gauzak ondo egin direla. Eta zergatik egin dira ondo? Besteak beste, lanbide heziketa oso gertu egon dalako errealitatetik, enpresaren errealitatetik. Oso gertu egon da, etorkizuneko ekonomia nondik norako horretan joera horiek oso ondo aztertu dituelako betidanik, eta egin duna da joera horiei, tendentzi nahi horiei oso ondo, lehenengo oso ondo ulertu eta oso ondo erantzun. Denon artean, hau da, lanbide heziketa, enpresa, erakundeak, gizartean egon daitezkeen beste talde askok, denok bat egin behar daukagula elkarlanean aritu, eskualde bakoitzeko estrategiak ondo finkatzeko. Eskualde hortan garbi daukate zen nolako estrategia nahi duten. Eta ezinbestekoak izan gara denok, hau guztia bultzatzeko. Urola Garaiak eskarmentu esperientzia handie dauke lankidetzan, elkartan behar horretan. Bailara honetan, 1988an sortu zen Urola Garaiko mankomunitatea, eta beraz, lau udalok, 34 urte daramagu, elkarlane horretan beraz nik uste dut, apustue aspaldikoa dela eta finkoa dela eta hortxe jarraitzen deula. Oso garrantzitsua da eragile ezberdinekin harreman zuzen hori izatea. Eta honekin batera ere bai hortarten ugle dugu. Enpresekin, gazte jendearekin, eta gero inkluso langabezian dagoen sektore horrekin harreman guzti hori ikusiz, ikusten dugu egoera zein den, egunerokotasun fitxa edo diagnostiko argazki hori zein den. Eskualdeek egizan azkenek urtetan eraldaketa handiek jasan du. Zeuden industria handi oso garrantzitsuk, danagatik gutzen ez, batzuk itxita gero eraldau India, regeneratu ere bai, Legazpi mailan adibidez, Zumarran da zegertatu zen bai Arcelorrekin gare, esan dezagun milaka langileko enpresak eduki ditu zonalden, eta hori dana desagertu inda, eta berriz hori sare hori jostea evoluzio sakon bada. Eta eskolan ikuste jakin izan dola horrekin batera juten. 25 urte hauetan begiratu besterik ez dago ze enpresa sortu diren. Zer egiten duten, ze behar dauzkaten. Eskolak ere zer lortu du, ez bakarrik instituzioekin harreman bat. Nik asko azpimarratzen dut enpresekin zer nolako harremana izatea lortu duten.
kasualitaterik ez dago. Eskolak zein do, txertatu oso ondo ematen dituen jakinduriak eta pixkate eskola barneko kurso hauek bertako enpresak behar dituzten beharrekin. Eta gaina horrela jarraitzen dute. Gure ikuspegitik, bai mankomunitate mailan, baita udaletxeen ikuspegitik, azken batean 4 udaletxe besteik izgea. Nik uste egin behar duguna da, bide honekin jarraitu. Beti oso atentu egon, arratzak nondaren ondo aztertu, baliabideak eskaini. Elkarlana beharrezkoa da, azken finen elkarlan hortatikan, batetikan jaiotzen dira behar horiek zeintu diren entzun behar ditugulako, eta bestetikan erantzun hoberenak planteatzeko modurik gainera delako. Elkarlan hori noski badago bertako bestelako erakundeekin, enpresekin, eta funtsezkoa da ze planteatzen zaizkigun erronkak horren konplexuak dira bakarrik ezinezkoak dira erantzutea. Google eskualdeko baliabide oso garrantzitsua eta estrategikoa da. Azken baten industriarekin lotutako ezagutza sortzen eta zabaltzen duen erakundea dalako. Horregatik, mankomunitate mailan egin ditugun azken 2 plan estrategikoetan, 2010ean bat eta 2017an, lanbide eskolak rol berezia izan du. Ha habido una evolución permanente, ¿no? O sea, a lo que es la idea de Google desde el principio de atender al alumno, de no informarle solo, sino orientarle, de no solo, bueno, ya has terminado el curso, te vas, sino hacer un seguimiento después, porque estas cosas hacemos. O sea, todo eso permanece, eso no ha cambiado. Ahora, todos los demás aspectos pues han ido evolucionando y han cambiado muchísimo. Sí que quiero resaltar en estos 25 años, ¿no?, de trabajo que ha tenido Google en su desarrollo, el salto cualitativo tan grande que ha dado de ser un instituto de secundaria postobligatoria con bachiller y ciclos formativos de formación profesional a ser en la actualidad un centro integrado de formación profesional, uno de nuestros centros más importantes, ¿no? Dentro de los 68 que tenemos, pues juega un papel realmente importante liderando en su comarca las necesidades que pueda haber y trabajando en conjunto con el resto, pues como un centro como lo que es, un centro muy importante que ha hecho un desarrollo de lo que ha sido su propia organización, la estructura que tenía, los proyectos que van llevando adelante, ¿no?, y el apoyo que está dando a la Viceconsejería de Formación Profesional, que es realmente muy grande y por la cual estoy realmente pues muy agradecido. Filosofia aldaketa bat dator. Epe laburrean, azkenen enpresa ikasketa eta lana gehiago uztartuko dira. Eta apostua momentu honetan, eta geroari begira, handigoa izango da, gure ikasleak eskolan bertan ikastea eta baita ere lanera joatea. Google beak ere ikusten doze beharra ditugun, eta orduan gehiago bideratzen da dana. Sentidu hortan, bai garapen agentzik eta Googlek indote errestea elkartasun hori, eta orduan hortik bidea erresago markatzen da. Bai Googlek eta bai Ugasak pertsonekin eta enpresekin egiten dugu lan. Orduan gure arteko lankidetza estu batek uste dut mesede eta ekarpen handia ematen diola, egiten diola eskualdearen garapenari. Azkenen gazte dira gure etorkizuna, gazte dira, eta ikusteko modu bat, nire uste eskola profesionala izango izegela, ikusi izaten behaien etorkizuna nondi di joan, realidade bat daukiela hemendiken ikustea. Dena dakigula etorkizuna oso konplexua izango dela eta ikusten dugulako azkeneko 10 urteetan gauza nola aldatu diren eta abiadura hori iaia gainditzen du gure egokitzeko gaitasuna. Baina aldi beran ikusten dugu, Google bide horretan fin dijoala eta gure helburua izan behar du egokitzeko gaitasun hori ez galtzea. Eta mundua noraka dijoan klabe horiek identifikatzea eta gu horretarako prest egotea. Eta azken finean, gaitasun kontu bat izango da. Gaitasun bat hori identifikatzeko eta bertara egokitzeko. Ez da erresa, baina jakin eta ikusi arazi behar dugu gure ikasleei eta etorkizun langilei ikusi arazi behar dugu
bizitza guztiekin beharko dutela ikasten.